Berri, zorionak, Gipuzkoako txapeluna, gainera emakumezko onena izan zara gaurkoan, nola jundira Gerbaitzaren kilometroak? Eskerrik asko, bueno, ba, gila esan oso pozik, nahiko ondo regulatuen ikuste kronua, eta bueno, banekin denboa ona egitean ekala, eta pixkanaka ba, bestien referentzik ikusita eta bestiak azkenean biztan eukita ba, pixkanaka horrek animau itezian, eta bueno, ba, azkenean eiraztia lortu ez. Ari gabe, iaia. Bai. Nola, jundira, bastaketa handiko lasterketa da ikusi zaitugu, eh? Aste honetan, askotan ibilizaren lan benbueltaka, bastau beharreko eguna. Bai, ba, gehi asan apirilan hola zintzen pixkanaka ja kabrakin, ba, pixka kontrolatzeko eta hola entrenamentzen. Eta gero ja ba, maiatzean bai pixkanaka estutzen hasi nintzela. Eta bain ba, hemen azken egunetan bai ibili naizela aurreatatzea hemen ba, estutzen ba, eguna hau prestatzeko. Zorionak. Eskerrik asko.